Allende Telebistaren 2025-26 ikasturteko lehen saioan gaude. Eta gaur, plazer berezia da inaugurazio honetan Olatz Arrizabalaga elkarrizketatzeko aukera izatea. Az dadila abentura! Ongi etorri Allende Telebistara! Kaixo guztioi, gaur oso pozik gaude hemen zuekin batera pilotaren munduko emakume ausart eta trebe baten inguruan hitz egiteko. Bai, gaur Olatz Arrizabalaga izango dugu gure saioaren protagonista. Olatzek pilotan egiten duen lana izugarria da eta gainera emakume pilotarien bidea zabaltzen lagundu du. Hori da, gure eskolan hitz egin dugu berari buruz, eta gure ustez oso interesgarria da bere ibilbide eta bizipenei buruz gehiago jakitza. Beraz, prest zaudete, goazen bada Olatz Arrizabalagaren munduan murgiltzera. Ongi etorri gure eskolara, Olatz, eskerrik asko bisitagaitik. Lehenengo galderarekin hasiko gara. Noiz eta nola hasi zinen pilotan? Ni hasi nintzen 7 urteneko zela, Gautegi Sarteagako frontoien, ze txikitsutan nik neba nagusi badekot, ni baina 3 urte zarraua, eta nik txikitsutan, eta oin batzutan, berak egiten daren guztia ditot. Orden txikitsutan bera pelotan hasi zalez, ni bai, eta horregatik Gautegi Sarteagan, hasi nintzen pelotan, lehenengo pelotaka da joten, eta ordutik onarte, segi dut pelotan. Zer izan zen pilotan sartzera boltsatu zintuen lehenengo gauza? Lehenengoa, hori, nire nebak egiteman bardina egitea, eta gero egize da, nire etxean pelota asko ikusten da, nire aitak pelota asko ikusten deu, orduen, nik ikusten eban gauza bat eureri guzteteakena, proba gure neban, eta hori asko guzteaten, ganera ni oso kompetitiba naz, egate guztetan galtza kartatara bez, orduen, hori, guzteteaten sentsazio hori partido jolastu eta irabaztea. Guk jakin nahi dugu, zein momentutan konturatu zinen pilotak zure bizitzan leku handia izango zuela? Egize da, lehenengo urteetan nik jolasten eban lagunekin jolastearen. Gero ikastolan bebai, jolastu orduetan pelotan egiten genuen eta gustateaten. Baina ja hasi nintzenean Bizkaiko txapelketak jolasten eta ja konpetituten ja benetan ondo, horre ikusinan, hemen txarraenaz, orduen guztetan hasi jaten, gehitxu hau, eta ganera ondo pastanean jolasten, eta beti nire zigorra txikitsutan zan pelota barik gelditze zara, orduen horri ikusinan niri benetan inportatena peloti dela, orduen hor konturatu nintzen bai. Badago oroitzapen bereziren bat? Oroitzapenak asko dekote solan txapela bereziek eta holan, baina bai, akortanaz lehenengo txapela lortu nebanean lagun bategaz, nire klubeko lagun bategaz, beti nengon esaten nire aitari, txapela gure dut, eta hori nahiko berezi izan zan, lehenengo txapela lortu nebanean, ez da izmaturtea izan zan, 12 urtegaz edo lakoren bat, eta gogorapena oso polita dekot, txapelketa horrena. Zer gomendatuko zenieke gaur egun pilotan hasi nahi duten gazteei? Oin nik uste dut bidea asko zerrezagoa dela, ez? Azkenean, frontoia kirol egiteko modu polit bat uste dela, askorik ez da behar pelotan hasteko, horma bat eta pelota bat bakarrik. Ni frontoira jun aurretik nire etxeko horman ibiltzen nintzen goma espumako pelota bategaz, erreza da hasteko, eta batez be oso kirol polite dela nik uste dut. Azkenien bertan sortzen dizen laguntasunek, oso kirol garbia da, oso ondo pasaten da bai aurkariekin eta bai taldekidekin, eta bidea oso polita dela. Oine mutil zein eskak edo zein jolastu aldeu pelota, eta disfrutetako nire ustez oso kirol politxe da. Nolakoa da zure entrenamendu egun tipikoa? Badekote segun desberdinek. Adibidez, astean birritan entrenatot eskupilotan,
pelotan ja takoak jarrite eta pelotakin. Azkenean guk egunero ezin dugu entrenatu pelotan, ze gure eskuek deskantzatu behar da bez. Azkenean partidu bat eta gero, entrenamendu bat eta gero, eskuek ja nekatuta duten diz, orduen. Eite dut, 2 egunetan frontoian eta beste 2 egun gimnasioan topera, azkenean, ontxe ja fuerte jarri gara gimnasioan, fuerte moteko pelotieri eta pelota guztietara heltzeko. Orduen goizean, gauzak egiten ibiltzen naz, arratzaldean gero lehenengo umeak entrenatzen dutez, pelotara, Munitibar, Aulestiz, Pastra eta inguru horretan, eta gero gau bueltan, edo pelotara joan entrenatzen edo gimnasiora. Zer egiten duzuk teknikok eta fizikoki hobeto egoteko? Ordu asko sartu, bai frontoian eta bai gimnasioan. Partidurik ez dekotenean gimnasiora jutenaz, edo korrika joatenaz, ni Gauteiz artean bizinaz, da hortik korrika itera joatenaz, edo bai nire nebien nire entrenadora da. Orduen, bera esatetza, venga, guazen frontoira, berak hartzen deuz, adibidez egon ginen oindala aste batzuk sakeak entrenatzen. Bartu genuzen boltza pelotana, eta sakeak. Ehun sake ez banea zenei, enea zenin bat abez. Orduen horrela, errepikatu eta ordu asko sartu. Jatekoan nola antolatzen duzu partida aurretik ondoren edo eta egunerokoan? Egunerokoan saiatzen az oso osasuntzu jaten, nahiko garbi jaten, saltza eta Coca-Cola eta olako gauza askorik ez du jaten, da txutxe askori bez. Eta gero partidu aurretik beti jateot berdina, dala makarroiek. Makarroiek, petxuga apur bategaz, hori da bazkaltze dutena beti partidu aurretik. Eta gero partidu ondoren, saiatzen az beti asko jaten, azkenan partidu bat nahiko gogorra izaten da beti, eta orduan jatekoagaz, gero ondo rekuperau behar da, orduan ondo jan eta ondo loin, gero urrengo gunean topera egoteko. Gu Gernikakoa gara eta zu Arteagakoa. Oso gertu, zergaitik uste duzu gure inguruan hainbeste maite dela pilota? Nik uste dut azkenean gure inguruan eta batez be Euskal Herri osoan, herri guztietan edo gehienetan frontoi bat dau. Beti dau edo frontoi bat, taberna bat eta eliza bat, danetan. Orduen, gure ohitura izen da, plazara jun edo lagunekin eta frontoira jotea, hemen eskolan bebai badeko zue frontoi eder bat, eta azkenen oso erreza da pelotan ibiltzea, danak azten diz, ume asko hasi izen diz txikitzutan pelotan, azkenen nik uste dut lehen ezadoten agaitik, ez? Oso erreza dalako, pelota bat hartu eta hormeiri jo, jazta, hori bakarrikein behar da. Orden, nik uste dut hemen inguruen ganera gurea dan gauza bat, euskaldun hona dagoen gauza bat, pelotie, asko zaintzen dugula eta nik uste dut oso politxe dela. Etorkizunera begira baduzu ametxe edo erronka berezirik pilotan? Etorkizunera asko begiratu barik, laster, igande honetan semifinal bat dekot, eta finala Gerniken izango da. Orduen, nire erronka handiena ointxe momentuen hori da, azkenean falta jaten txapela bakarra da, txapelketa guztietatik. Orduen, asko guzteko jaten hori irabazi eta behintzet ja lasai egotia. Olatz, mila esker gaur gure eskolara etortzeagaitik. Izugarri pozgarria izan da zurekin hitz egitea. Abenduak 21ean Lauterdiko Panakako txapelketa nagusia jokatzen duzu Gernikan, Santanape kiroldegian eta Guerdiko 12etan. Sorte ona opa dizugu Allendeko ikasle eta komunitateak. Eta berriro ere eskerrik asko! Eskerrik asko zueri. Ustekabean elkartu